to sú to vyniesili nejako tie kolektívu, alebo ja parvo maleko to terra san girotzen, sortzitatik, batetik sortzitatik amarretan, eta jarraian ja igoko gara gora, unua plazara, eta bertan egongo da Birkit, Birkit da Bilboko Alonso musikaria, eta ez morretan lehen bizarra ustar daude, Patxi Agirre eta Iazki Agirre, ez da bizen berdina, ez dira familiarra, Agirre asko daude gure herrina. Gero, jarraian etorriko da Barcelonatik, ostiraleko plater mila edo talde potentia, hauek dira Koko Jin Antonitz, Koko Jin beha Afrika zatorriz, baino egun Katalunian bizi dena, eta bueno, musikariak oso onak dira, bakarrik blues estiloan, rokan rolan, jazan eta bat, eta bueno, sekulako kontzertu kotoloa. Gero larun batean, usteiak amazen, larun batean, noan, eukiko dugu afaldu baino lehen, Austriako nortezka bat, bueno, beha da, Austrian jaioa, Kanaria uartean bizia, eta egun Zarautzen. Jana izena du, kantautorea da, eta pop akustikoa lantzen du, eta dugu oso aproposa, hori, jendea, bartzatik amaitzen duenean bere eguna, ba, afaltzeako baino lehen, ba, ikusteko horrez, akustiko. Gero jarraian, Arima Soul taldea, bueno, Liria etorri da, gero aipatuko ditu hitz batzuk, eta jarraian, amaiketan, Fundación Toni Manero, hauek, aspaldian, bueno, aialdia zeginenetik, behaien atzitik, gaude, ekartzekotan, eta bueno, azkenean etorri bertzean 2020an, baina pandemian ondorioz atzeratu eta batean ere bai, eta azkenik, ala tercera ala benzida hemen daude, baina sorte handia dugu, ze haien azken bira da, oza, taldea amaitzen da, oza, hau eta gero ja bukatzen da taldea, eta sekulako orea, eta bizton, dantza festa izango da, ba, haiek ikutzea hemen bortzan, eta doainik. Eta azkenik, igandea, bueno, igandea beti izaten da gehiago jazari dedikatzen diogun eguna, eta horrezegatik ekarriko dugu zu hemen, Marina Txikuko terrazara, bortilean, ordu batan, zera, Juan de Diego trio, hau da, Bilboko trompeta jole oso zauna, eta berarekin, bueno, disko berria aurkeztuko du, grabalariak izenekoa, eta berarekin etorriko da Gorka Iraunde egiteko atuan, eta Borja Largo eta baterian, hau, bueno, sekulako bateri ezaguna azken aldean, besteako este Jorge Dresler-ekin aritzen da. Eta maitzeko, ba, urtengo azken emanaldia izango da Broken Brothers Brass Band, hauek ere disko berriak plazaratu dute, kategoria izenekoa, Iruñatik datoz, New Orleanseko jazz swing musika lantzen dute, eta, bueno, sorpresa bezala, ez bakarrik holtzan, noako holtzan, baizik eta kale jira txiki bat egingo dute, maleko etiketarritik eta asko girotuko du horrek, eta nola ez, ba, behiekin batera etorriko dira Broken Sisters, direla abeslari emakume batzuk, eta bueno, izango da, ba, polo foia, ba, urteko bosgarren edizioa maiteko. Esan bezala, informazio zehatzago nahi izan ez gero, sartu agarretan ikut